Juan Carlos Izagirre Hortelano naiz, eta herritarrak erdigunean izango dituen Gipuzkoa hobe bat eraikitzeko Gipuzkoako diputatu nagusi izateko aurkezten naiz. 2011an Bilduk piztutako ilusio latuarekin iritsi nintzen Donostiako udalera. Politika egiteko modu parte hartzaileagoa, gardenagoa, hurbilagoa, justuagoa nituen helburu. Eta inguruan kontrako ekaitz etengabe egonagatik, bare utzi eta helburu horretan norabidea ez genuen galdu. Politikatik haratago, medikua naiz. Duela hainbat urte, medikuntzako karrera amaitu eta Gipuzkoa guztian barrena mediku bezala lanean ibili ostean, Errenteriako Osasun Zentroan lanpostu finkoa lortu nuen. Egun, bertan dihardut. Maite dut mediku izatea, eta maite dut politikan aritzea ere. Jendearekin egon, beren proposamen eta arazoak entzun. Horiei irtenbide ematen saiatu. Horixe da bi lan horietatik gehien maite dudana. EH Bilduk Gipuzkoako diputatu nagusi izateko erronka luzatu didanean ere argi izan dut. Pertsonak erdigunean jarriko dituen politiken garaia da. Eta horretarako sortzen diren aukera guztiak baliatu behar ditugu. Lurralde oreka, justizia soziala, pertsonen zaintza eta duintasuna, aberastasunaren banaketa justua, ingurumena eta osasunaren babesa, benetako berdintasuna. Erronka asko ditugu eskuartean, Gipuzkoak oraindik ere bere bidea egiteko baitauka. Niretzat, emaitza bezain betegarria da jendearen eskutik bidea egitea. Asko dago hobetzeko. Gogotsunago erronka horiei behar bezala heldu eta Gipuzkoa hobetzeko. Gogotsu guztion eguneroko bizitza hobetzeko. Horretarako ordea, zu behar zaitugu. Lagundu nahi?